Ezagutzen duzue Walt Disneyren kondaira? 1976an hil zen biriketako minbiziak jota. Eta erraustu zuten arren, laster zabaldu zen munduan zehar, egun fake news gisa identifika dezakegun istorio bat. Walt Disney izoztua dago etorkizunean berpiztua izateko zain. Aberatsek egiten duten xelebrekeria izan liteke hori, sinesgarria da. Eta kondaira indarra lortuz joan zen. Krio kontserbazioa popularizatuz egungo egoerara heldu arte. Ilezkortasunarekin obsesionatuta bizi dira aberats asko. Eta egun, 700 pertsona inguru daude krio kontserbatuak, etorkizunean bizitzara itzultzeko zain. Baina, egingarria da hori, berpizteko aukera dago, goazen oinarria jartzera. Krio kontserbazioa gorputz bat temperatura oso basuraino ostean datza. Haren narridura geldiarazten saiatzeko. Horreraino ondo, baina arazo bat dago. Izotzak egunak mozten dituela. Beida, adibide erraz bat. Badakizue xerra desizostean ikusten den likido arroxa hori? Ba hori, ez da odola. Izotzak sorturiko ehun eta zelula mozketen ondorioa da. Noski, xerrak testura galtzen du, besterik ez, baina garuna bezalako organo batean kalte zelular konponezina eragingo luke, eta berpiztearena, ezinezkoa litzateke. Zientziaren alde esan behar dugu, funtzio zelular batzuk berrezarri dituztela hildako ehunetan, baina egun ezinezkoa da hildako bati bizitza ematea. Ez behintzat, liburu edo elezarretan ez bada. Beida, kontatuko dizuet Estatu Batuetan gertaturiko istorio bat.